Belatorio baten ere ezagutu dezakezu zure bizitzako persona. Edo zein lekutan dago maitasuna, zu prest bazaude? Eta hori da, preste hon berralda maitasun hori iristeko, maitasun hori harrapatzeko? Bai ez da, Beloki. Nik ez daukat esperientzia asko txori. Hombre, ni ere ez naiz doktora Francis. Txau, txau! Txau, txau! Ni ere ez naiz doktora Francis, baina iruditzen zait badagoela jende bat, ez duena zoriontsu izan nahi. Tordan, bizitza guztia dago, egoera guztiei pegak topatzen. Eta, bueno, bizitzan, jendea sartzen da zure bizitzan, nahi gabe. Baina, ez zaizu iruditzen, udarako amodi horiek, pixkat fuertio bezala diala, bizitza guztirako gehatzen zaizkizula, nik eukinun bat. Oso emozionalak. Bai, Extremaduran. Bai. Cáceres o Badajoz? Badajozen. Bai, bueno, hori zantzan, ui, ama! Dario izena zuen. Dario. Ai, ama! Izenatik bakarrik, Dario. Katalana zan. Oain, segitzega Instagramen, aita izan da. Bona tarda, Dario. Baina ni adibidez, amodi horrekin beti akordatzen naiz. Gero beste batzukin ez, batzuk astuiteia gero. Baina udarakoakin, ez? Fuerti bestia. Nik uste dut gure buruari jartzen diogula persio hori, udakoak bereziak izan behar dutela. Baina igual daukazu neguan askoz ere maitasun indartzuago bat, bueno, nire ustez. Ez du bereziki udan izan behar. Hori da gure buruari jartzen diogun hori bat, ez? Oporrak dira, edo eguzkia dago, ondartza ez dakizar, eta derrigorrez egon behar da aliciente bat. Bueno, igual ez. Ez, nik uste gehiago zala baita ere, hori, herrira jutezea, izan herrira, tal, bueno, urte bete ikusi gabe, orduan, egon inbertezu momentu oro berekin. Ja, baina historia da, hemen, esperientzia eta bagaje handisa, emozionala, eta maitxasunakin, Beloki dakala. Beloki, bat, eta listo. Eta jazta. Hoi suertie. Udara neguan ez autu zenun. Ni negu baten harrapatu nun da. Claro, es que Gasteizko 17 urtekin da ikastolen. negozak. 17 urtekin ikastola. Gela berdina indazio. Bai. 17 urtekin, bai. Eta nola konkistau zen nun, Joseba? Pentsa. Doa jasko txorik ez nituen, ez da. Baina, bueno, nire kuadrian bat zen tipo katxarruak, tipo simpatikoak eta majoak. Ni majoan nintzen da. Orduan, diferentzia hortan, egunerokuan, azkenean hori egunerokuan, da ez dakit. Futbolan analogia bat ditzen bogu a la caída, ez da? A lo que quede. A lo que quede, ez da? Baina ze politxe eta zema tirau dagoan, horreko bai. Esko eta bueno. Eta gero, emaitza politxena, zeure semea alabak. Hoi, azkenen gero familia itzen duzu, eta gero, historio guzti hori, ez da? Ze politian programa hori honi izan? Baina gauza bate, lo que quede hori 17 urterekin beti ez da txarrena. Zenik esango dut gaur hemen, 17 urterekin, osea, 14 urtetik 20 urterako gizon heterosexualak idiota samarrak direla. Hogei urte arte bakarrik? Esan dot. Hogei urte arte bakarrik? Orduan, Beloki zuk seguru kriston sorte aukizen. Ni karagarrik. Horrek piboi danak eta katxarro danak, a la mierda. Ni batzutan postu egiten naiz, institutoko jendeak kalean ikusten dudanean dekadentzian. Ala, esaten dut, ala, horreko toma. Izorra, eza? Bai, benetan. Honitza baina, zuek utzun maitasun historiak luzeena eta handiena da Euskal Telebistarekin. Bai, baina Euskal Telebistarekin daukat maitasun gorroto. Gorroto, tosikoa igual. Tosiko, tosiko. Hori da maitasun luziak daudenia, beti da hor pixkat, gauza onak eta gauza txarrak ez beti daude orduan, hori jakin berdana da kudeatzen. Eta ondo ematen. Eta relazio bat aurrea juteko Beloki ezai guzuzu da kasut hemen esperientzi bakarra. A ver, Beloki esan eta neko apunta hor Ez guzu Beloki koma Nik apunta hori nahi de. Beloki esan, a ver. Nola dijoa. Asuntua nola dijoa. Asuntua nola dijoa. Apuntuak hartu guai. Konfiantza. Bueno. Beti esaten da konfiantza, a ber, Beloki. Esan zerbait hori. Beloki, berriztu ala Azkenean da, gustora sentitzea. Gustora sentitu. Bueno, irugarrena dirua da, bai. Dirua beharrezko alda. Gerorako bai. Familia nahi baldin madezu eduki, eta ja hasi bertzea kalkuloketan. Dirua. Dirua, az... Ilusioa ez eta batzu, ilusioare kalduitea ez da. Postetu uste. Ilusioa sortu egin behar duzu. Sortu egin behar da. Ilusioa sortu. Ez dira mortu. Gauza, benetan, jakantzau Ilusioa sortu. Bueno, bizitzan ez eta ukiko relazioa. Hala. Urrengoa. Bueno, baina nik uste, alako situazioetan adina, ez da egite gongo dan, adinik badau enamoratzeko, maite mintzeko, unazkaz montan adibidez. Nik orain daukadan bikotea da inoizko luzeena. Zenbat urte? 4 urte daramatzago elkarrekin,
eta 41 urterekin hasi ginen. Eta, bueno, ni harrapatu ninduen erabat, ama izango naiz, Gabonetan. Zoriona! Alta el cuore! Alta el cuore! Ze ondo nintzen. Vale, demorado, churro, demora. Bueno, diciembre arte. Plazaren amaren herrian esaten dute, hay más tiempo que vida. Ay. Beti dago denbora. ¡Qué vida! ¡Oso ondo! ¡Alta el cuore! Alta el cuore, ai ama.